lehenik eta bine salatzearen administrazioa jarritako gizko zerbitzu minimoak, ikaragarrizkoak izan direlako, eta gero bestetik, izan TCC-ko langileak, bilabezetako langileak daramatela lanuzteekin otsailetik eta uztailean bitik lanuzte edo mugagabean daudela eta aldarrikapen duin baten aldeari direla borrokan. Bai, beraien erormen ahalmenean galerarik ez izatea, hori da aldarrikatzen duten garrantzitsuena gero plusen bat eta gero bajen konturen bat. Baita ere, hemendikan salatzea, enpresak atzo bota zituen adierazpenetan, adierazi zuela langileek 50.000 eurotako soldata zutela eta langileek esaten dute, benetan enpresa bermatzen baldin badie 50.000 eurotako gezurrezko soldata hori, gaur bertan arratzaldean sartuko direla lanera. Da kontu bat nahiko zaila kudeatzeko, zertikan ere mehatxua ez, badago atxan, zerbitzu minimo horiek bermatzen ez baldin badira langileen kontrako jarrerak eman aldira eta oso zaila da zerbitzu horiek ez aurrera ez ateratzea edo horiekin bete ez izatea. Ez dago inongo hartu emanik eta orduan hori, hemen arazoa badagoela enpresa pribatu bat, TCC, orain momentizekin, TCC 15 urte baino gehiago badauka, eta azken finean enpresa batek zerbitzu publiko bat kudeatzen duenan eta bere helburua etekina ateratzea denean, beraien akzionisten artean milioika euro banatzea urtero, azkenean zerbitzu publikoaren kaltera doa, langileen lan eskubideen kaltera doa, eta hori da ematen dena, zerbitzuan enpresak ez duela bermatzen mantenu minimo bat, eta gero ere, soldaten izostearekin, hortik ateratzen dituzte diru apur horiek. Administraziotik edo bintzate eman komunitatetik ere, igual aurrera pausu bat hau benetan irakurketa sakon bat egin barko litzake egoeraz, eta aurrera urratze eman, benetan zerbitzu hau publikoa egitea lehenbailen publikoa izatearena, eta benetan jendartearen zerbitzura jartzea zerbitzu hau.